Ekoizle eta gidoilari lanetan aritutako da Itzaskun Arandia. Oraingoan ordea lehen da biziko zaritu da zuzendari gisa. Zinemaldira ekarri duen My Way Out filmean. Londresko The Way Out klubean kokatu du filma. Hango trans komunitatearen epizentroa baita lokal hori. Eta han jaso zituen zenbait testigantza. Fokupean jarri ditu protagonistak, eta guk gaur Arandia bera ekarri dugu gure fokupera. Filmaz gehiago konta diezagun. Beraz, gaur, fokupean, Itzaskun Arandia. Euskal zinemagileak fokupean jartzeko elkarrizketa sorta Kursaletik. Itzaskun Arandia, Londresko trans komunitatearen epizentroan kokatu duzu filma The Way Out lokalean. Bai. My Way Out izendatu duzu dokumentala, nondik jaio da filma? Ba, filma hasi zen beste proiektu batetik, beste proiektu baten garapen fasean lanean ari ginela, Jogurina Borobak aipatu zidan lokal berezi hau, eta bueno, bere jabearekin kontaktuan jarri nintzen, eta Londresera jo nintzen bisita batean, bueno, jo nintzen lehenengo aldiz, eta ezagutu nuen Bikili, jabea eta lokala. Eta elkarrizketatuekin harreman hori nola izan da, nolako izan da? Bueno, ba, hori pixkanakako gauza bat izan da. Ja proiektua orain den bezala orain dela 6 urte hasi ginen. Orduan, bueno, urte guzti horietan nik egin ditudan bisita desberdinetan ba, ezagutzen jo naizen jendea, ez? Jende asko ezagutu dut eta bueno, nik filman bai sartu nahi nituen ba, perfil desberdinak, adin desberdinak garrantzitsua iritu zitzaidan, esperientzia desberdinak diralako, eta ba, pixkat horrela, pixkanaka jendea ezagutzen eta harremanak garatzen eta horrela. Hiru hamarkada kontatu dituzu bertan, askotariko testigantzen eta artxiboko irudien bitartez. Orain arte webserien, film laburren eta dokumentalen ekoizpen eta gidoietan aritu zara? Bai. Orain ordea, dokumental honetan zuzendari gisa aritu zara, bai. Zuzko izan da, esperientzia? Ba, oso polita, bai, oso polita. Bueno, nik ba, labur batzuk zuzenduak ditut eta webseria ere. Webseria zuzentzen ikustet konfiantza hartu nula. Eta hau hain prozesu luzean nola izan den, ba, bueno, ba, bidean ikasten jo naiz baita, ez, pixkanaka. Eta oso polita izan da. Gogorra izan da baita, ze bueno, alde batetik finantziazio apenas, bueno, finantziazio publikorik gabe egindako proiektu bat da, eta bueno, horregatik, beste arrazoi batzuengatik, baina horregatik ere hainbeste hain prozesu luzea izan da, ez? Baina ba hori bidean ikasten eta pozik. Prozesua luzea izan dela esan dezu, bai. Baina nolakoa, beraiekin elkarrizketak, nola biltzen zineten eta kontatu pixka du egin nola. Bueno, Londresen denez, ba, pixka bat produkzioa oso ondo antolatuta egon martzen aldez aurretik, ez? Eta ba, bueno, beraiekin kontaktuan, batez ere Bikilirekin, jabearekin kontaktuan egon gea denbora guzti horretan, eta ba, bueno, antolatu dugunen jagrabaketa bat, ba, orduan hori dena ba, jute ginen igual ba, ez dakitzen mategunetarako, eta beti noski dantzalekua larun batean dago irekia, orduan larun batean izaten zen grabaketa potoloena, ez? Grabaketa komplikatuak dira, ze da lokal itxi baten barruan, ilun dagoen lokal batean, jende asko dagoen lokal batean, jendea dantza egiten, ez? Eta bueno, komplikatuak izan dira grabaketak, baino politak baita, orduan ba, pozik. Nik jun izan du naiz baita askotan grabatzera jun gabe ba, bisitan besterik. Bisitan ikusteko ba, bueno, ze grabatu dezakegun, non grabatu dezakegun, norekin hitz egin dezakegun, eta bueno, logistika guztiak ikusteko, eta bueno, baita giroa, ez? Giroa pixka bat xurgatzeko, eta hori da. Eta esan dugu ez, zuzendari gisa lehen da biziko bai. Aritu zarela, eta gainera Donostiako zinemaldian, bai. Zinemaldira ekarri duzu. Bai. Nolako hau bultzada eman dieza joke jaialdi honek zure proiektu honek? Ba, bueno, nahi izugarrizko ilusia egiten dit, aspalditik, nik ez igual pentsatzen dut, ia 30 urte izango dira akreditatua naizela zinemaldi honetan, eta nik, bueno, izugarrizko kariñoa diot,
Eta hori hemen etxean estrenatzea nire izugarrezko ilusioa egiten dit. Eta, ba, bueno, hain proiektu txikia den filmonentzat, filmonen ibilbidearentzat hasiera ezin hobea iruditzen zait. Eta, bueno, ba, plataforma oso potentea da, ikusgarritasun asko emango dio, eta, bueno, espero dugu, eta gero ja datorren urtean zinearetuetan estrenatzen denean, martxoan, izango da gutxi gora bera, ba, nik uste horren aurretik ba, hemen astea, ez, ibilbidea, ba, oso pozik horrekin, bai. Ba, mi eskerra biztona den, eskerrik asko. Eskerrik asko.